eta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Abeslari, ipuin kontalari bertsolari. Zu sudur korre, Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi toko. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. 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 Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza. Gaurko ekimena pintxo dastaketa da, eta San Bizenteko jaietan egiten dugu urtero, orain dela 8 urte. Hasi ginen pintxo dastaketa egiten, Barakaldoko euskaldunak, elkarre ezagutzeko eta berbalagun proiektua martxan jarri genuenean, hau izan zen aitzakiariko honena berbalagun berriak elkarre ezagutzeko. Orduan orain urtero egiten dugu eta oso gustora pasatzen dugu hemen pintxo batzuk jaten, zerbait eaten, eta bereziki euskeraz egiten gure herrian, eta horregatik egiten dugu ekimen hau. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik.